Nik uste, hola surfakin eukinen lehenengo kontaktua, seigarren mailan izan zela, ikastolakin egiten dugun, gure ikastetxeak egiten duen kursillo moduko bat hor, Donostine bai, eta guatzena, gogor pasanula surfakin, porque sartizute hor kondizio bastante mugitutan tala, baina, ni beti nik uste gogoekin hartutela bizitzako gauzak, eta beti gogoekin itaitutela gauzak. Ni hon nintzen, azkenean, zure modura itaituzu gauzak, ez? Beti dut hor, muletakin eman diazuan, eta pues ditze dut, pero ez dut beste iken ez, pero azkenean, ni beti izan bastante lehiakorra, eta azkenean eskola kirola sartu nintzen 2 urte, eta dena ematia alun modura, eta ikaskideak laguntzen ziaten aliketa moduan, eta azkenean naiz eta ez kompetitibate berdina eman, parte sentitzen zinen eta disfrutatu ditezen une kirolataz. Gero, eskola kirola ondoren, azkenean nola kirole egokitua honen mundu bat da, saskibaloian sartu nintzen. Saskibaloian sartu nintzen Donostin don klub batian, bera-beran, eta hor nintzen 7-8 urte, baina azkenean ni bastante txikitatik beti bihurria izana, eta beti... Onartzea ondo dago, Onartzea bintzat, lehenengo pausa da. Eta beti gustatu izan dit adrenalina tala, eta nik uste surfean topatu dela gustatzen ziten kirola.